Kanpoko auditoretzak Navarra-Arenaren eta Arbizuko ikastetxe publikoren esleipen eta exekuzio prozedurak bermatzen dituzte. Foru Gobernuak Nafarroko Etxebizitza Kontseilu aldatu du bertze bultzada bat emateko eta beste ikuspegi eta sensibilitate batzuk izateko. Nafarroko Gobernuak sindikatuekin batera aztertu ditu langileen estatutu berrirako egin dituzten ekarpenak. Osasun Institutua polenaren aurrikuspenen kanpaina egiten hasiko da ekainaren 30 arte eta irailean eta urrian ere egingo da. Urtarrilako prezipitazioak batez besteko balioak gainditu zituzten Nafarro osoan. 200 emakume baino gehiagok parte hartzen dute IKT gaitasunei buruzko ikastaroetan Iruñan, ematik zentroak antolatzen ditu teknologiaren erabileran genero arrakala murrizteko xedez. Erregai fosiletatik berriztagarrietara transizioa bultzatu nahi duen Stop Fosilak ekimena aurkeztu dute. Asisko Urmenetaren Sorgina banaiz dokumentala eskainiko dute otsailaren 6an Zugarramurdin. Navarra-Arenaren aldaketa 4. eta 5. loteak naiz Arbizuko ikastetxe publikoa eraikitzeko obren kontratuen lizitazioa esleipen, publizitate, formalizazio eta exekuzio prozedurak kontratu publikoei buruzko ekainaren 9ko 2006 foru legearen artikulu guztietan araudiaren araberakoak izan ziren. Nafarroko Gobernuak Etxarri Diez SL aholkularitzari kanpoko auditoretzei eskatutako txostenek berretsitakoaren arabera. Lehenbiziko txostenak Acciona Construcciones S.A. eta Servinabar 2000 SL aldi baterako enpresa elkartei esleitutako Navarra-Arena erabilera anitzeko pabiloeraren 4. eta 5. lotetako aldaketa ez funtseskoaren eraikuntza kontratuari egiten dio erreferentzia, eta ondorioztatzen du kontratazio espedientek publizitate lehia berdintasun eta gardentasunaren printzipioak errespetatu zituztela, eta ezarritako legezko betekizunen arabera ekin zitzaiola izapidetze administratiboari. Halaber adierazi du erabilitako prozedurak kontratuen formalizazio eta betearazpena baldintza agirietan eta aplikatu beharreko araudien aurrikusitakora egokitu zirela. Arbizuko haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publiko eraikitzeko obra kontratuari dagokionez txostenak Acciona Construcciones S.A. eta Legure S.L.A. osatutako Arbizu aldi baterako enpresa elkarteari 2018ko ekainean egindako esleipena aztertzen du. Eta adierazten du kontratazio mailaren osaerak legezko baldintzak bete zituela bai eta kontratua prestatzeko jarduketak, espedientearen onarpena eta lizitazio iragarkiaren argitalpena indarrean dagoen araudiaren arabera egin zirela ere. Nafarroko Gobernuak atzoko bilkuran foru dekretu bat onartu du Etxebizitza Kontseiluari bultzada berri bat emateko eta organo aholku emaile honek egun ez dituen ikuspegi eta sensibilitate batzuk izateko. Organoaren ardura da foru exekutibori etxebizitza arloan aholkuak ematea. Horrela adierazi du, prentsaurrekoan 3. lehendakariorde eta Etxebizitza Gazte eta Migrazio Politiketako kontseilariak. Etxebizitza Kontseilua abian jarri zenetik hainbat urte igaro ondoren haren egitura berrikusten da. Etxebizitzaren arloan duten jarduera eta garrantziagatik kontsulta organoen ordezkatuta egotea merezi duten erakundek eta gizarte eragileak inplikatzeko. Aldaketa hori sustatzeko Etxebizitza zuzendari nagusiak egindako txostenan jasotzen denez. Horrekin Etxebizitza Kontseiluaren izaera plurala, parte hartzailea eta ordezkatzailea indartu nahi da. Zehazki, kontsulta organo hori Etxebizitza saileko 2 ordezkari berrirekin indartu da. 4 kide izatetik 6 izatera igaro da. Eta lurralde antolamenduan gizarte eskubideetan, migrazio, ekonomia, autoki administrazioan, berdintasun eta gazte eskumenak dituzten zuzendaritza nagusietako eta erakunde autonomoetako 7 titularrak sartu ditu, gobernuaren ordezkaritzan zeharkatasuna areagotzeko. Etxebizitza Kontseiluak Nafarroan etxebizitza izateko eskubidearen defentsan diharduten elkarte edo entitate sozialen ordezkari bat ere izango du, lurralde ibilbide egiaztatua eta jarduera jarraitu egiteko irizpidei jarraiki izendatua.
Inmaculada Jurio Barneko Funtzio Publikoko eta Justiziako Kontseilari eta Gloria Arankon Funtzio Publikoko zuzendari nagusia, zuzendaritza nagusiko ordezkariekin batera bildu dira mahai orokorreko sindikatuekin, LAB, AFAPNA, Comisiones Obreras ELA eta UGT-rekin, langileen etorkizuneko estatutuari zentralek egindako ekarpenak aztertzeko. Nafarroko Gobernua eta sindikatuak datorren astelenean, otsailaren 9 bilduko dira berriro. Testuak administrazio eraginkorragoa, modernagoa eta 21. mendeko errealitatera egokitua diseinatzea du helburu, Juriok adierazi duenez. Horrela etorkizuneko arau bada, enplegatu publikoen lan baldintzak eta zerbitzu publikoen prestazio eraginkorra hobetu nahi dituena. Langileen arloan funtzio publikoaren garapena eta eguneratzea ahalbidetuz. Zirriborro horrek langile publikoen eskubideak hobetzen dituzten proposamen ugari jasotzen ditu eta ez da inola ere haien ordainsariak murrizten zehaztu du. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak polenaren maila atmosferikoen asteroko aurrikuspenen kanpaina abian jarri du. Zerbitzua ostiralean hasi zen eta ekainaren 30 arte luzatuko da. Irailean eta urrian ere eskainiko da. Polenak landare eta lorek ugaltzeko sortutako alegin multzo bat dira. Landare eta lore horiek aire korrentekin barraiatzen dira eta persona sentikorretan erreakzio alergikoak eragiteko gai dira. Errinitisa, konjuntibitisa edo bronkiotako asma eraginez. Atmosferan duen konzentrazio landaretzaren, espezie bakoitzaren urteko polinizazio aldiaren eta meteorologiaren araberakoa da, batez ere temperatura, prezipitazioak eta haizea. Nafarroan 100.000 persona inguru dute polinosia, biztanleriaren 12-15 inguruk, eta alergia hori prebenitzeko neurririk eraginkorrena da, sentikora den polen motarekiko esposizioa saihestea. Horretarako funtsezkoa da diagnostiko egitea eta fakultatiboek erreakzio hori sortzen duten polin motak identifikatzea. Polinizazioaren hasierari, iraupenari eta amaierari buruzko informazioa bai eta persona alergikoa den polenen mailei buruzko informazioak ere aukera ematen du prebentzio neurriak hartzeko esposizioa saihesteko. Urtarrileko prezipitazioak batez bertzeko balioak gainditu zituzten Nafarro osoan. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak hilero egiten duen meteorologia iruzkinean jasotzen denez. Euri horri esker urtegietan biltegiratutako ura 148 igo da, abenduaren 140tik hain zuzen ere. Zehazki urtarrilean batez besteko prezipitazioak gainditu dira ia Foru Erkidego osoan, mendebaldenako iparraldeko erdialdean dauden estazioetan izan ezik. Hoietan balio hoien 100 erregistratu baitziren. Bertzalde Pirinioetako eta Nafarroa erdiko ekialdeko erdialdean hileko batez besteko balioak 150tik gora gainditu dira. Ematik zentroa konpainia kalean dago. Urteko lehen hiruhilekoan 18 prestakuntza eskaintzen ditu eta 216 emakumek parte hartzen dute. Berdintasunerantz aurrera egiteko emakumei zuzendutako IKT gaitasunei buruzko debaldezko ikastaroen artean 60 urtetik gorako emakumei zuzenduta daude. 8 emakumei oro har, adin beresketarik egin gabe eta 7 tutoretza ere badaude. Emakume guztiei irekiak, leku guztiak beteta daude. Prestakuntza horren bidez, ekipamentuak emakumei laguntza eta prestakuntza eskaintzen zaizkie. Informazioaren eta komunikazioaren teknologiak eskuratu eta erabiltzeko eta hala, teknologiaren erabileran eta sarbidean genero arrakala digitala murriztu. Izan ere helburua da, emakumeen parte hartzea bultzatzea esparru sozial, politiko eta profesionalean, gizartaratze eta laneratze prozesua babestea eta ahalduntze personala zein kolektiboa sustatzea. Ematik zentroak 3 hilean behin 20 ikastaro inguru eskaintzen ditu, batetik kalitatez nabigatzeko eta bertzetik informatzeko, ikasteko, online prestakuntzarako, elkartea garatzeko eta emakumeen kolektibon artean esperientziak trukatzeko bereziki sentikorrak diren edukiak aurkitzeko.
Horrela espazio publikoan duten ezagutza, esperientzia, presentzia eta protagonismoa sendotzen da. Programazioak aukera ematen die adineko emakumei eta emakume gaztei honako hauek erabilera normalizatzeko. Sare sozialak, tresna teknologiko ohikoenak, merkataritza elektronikoa, banka elektronikoa, administrazio elektronikoa, osasun hitzordok internet bidez eskatzea eta historia kliniko personalaren jarraipen egitea bertze. Urtarrilaren 28an lurraren berotzearen aurkako ekintzaren munduko egunean egin dute publiko Stop Fosila ekimena. Stop Fosila klima larrialdiaren testuinguruan erregai fosiletatik bereiztagarrietara transizioa bultzatu nahi duen ingurumen elkartea da eta taldea aurkeztearekin bat erreferentziazko zenbait personek sinaturiko manifestua bizitzaren alde Stop Fosilak izenburua duena ere argitara eman dute. Stop Fosilak elkarte klima aldaketak munduan eta Euskal Herrian dituen ondorioen eta herri bezala daukagun erantzunkizunaren inguruan eztabaida sustatu eta proposamenak gizarteratzeko herritar taldea da. Arreta bereixa jarriz transizio energetikoan eta erregai fosilen arazoan. Larrialdi klimatikoren testu inguruan deskarbonizazioa lehentasun sozioekologiko handienetarikoa da eta erronka horri erantzuten lagundu asmoz energia berriztagarrien aldeko jarrera sustatu nahi dute Euskal Herrian. Asisko Urmenetaren Sorgina banaiz dokumentala eskainiko dute otsailaren 6an Hortziralean arratsaldeko 7 Zugarramurdiko Sorginen Museoko auditorioan. Dokumentalaren ondotik solasaldia ere izanen da zuzendariarekin eta antolatzaileek diote sorpresaren bat ere izanen dela. Duela 800 urte gertatu zen Auritzen sorginkeriagatik lehen exekuzio kolektiboa. Mende oso bat iraun zuen jazarpenari hasiera eman zion zigor hark eta milaka persona jazarrie eta bidegabeki kondenatu zituzten. Bagatoz ikasleak, bagatoz gurasoak, bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak, bagatoz indar berriz. Bazatoz? Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon.